Kaiku ur talu sailoaren babeslea Kaixo eta ongi etorriak urreta lur saio honetara gaurkoan lenbiziko atalean Mikel Nazaba izango dugu, bera Intiako abeltzantzako arduraduna dugu eta bueno, lenbiziko instalazioen inguruko informazio lanaziko dugu, diru laguntza garrantzitsu bat bada eta berak eman dingo dizkigu diru laguntza horren nondik norakoak. Ondotik Juan Cruz Iriartekin egongo gara, bera bastango udalako zinegotzia eta beraiek ere udalen aldetikan baute zenbait informazio helarazteko zueri eta azkenik saioari amaiera mateko, gartzainera joanen gara eta bertan aspinal kartean dagoen Jokin Ramirez abeltzainarekin egonen gara eta berak kontatuko dugu zertan dabiltzan aspinal kartean eta baita ere nola ez Pirineika arrazarekin lanean. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal honetan, intiaren atala izanen dugu eta horretarako gurekin Mikel Nazabal dugu, bera intiako abelzantza alorreko arduraduna, eta gorkoan Mikel, ba, bueno, gai garrantzitsu batez, e, askotan badakigu, ba, honetan sartzeko, ba, ez dela arreza izaten, eta horren ondorioz, ba, beti ere dirulaguntzak izaten dira lehenengo instalakuntza, edo primara, primera instalazion deitzen den, horrekin ez eta halaxe bueno, da ez pixko bat ikusentzulei e, helarazi deialdia zabali dagoela eta informazioa deialdi honen inguruan. Hala da ez pixko bat helburua da ba, jendeak e, sektorean sartzeko eta probetitzatzeko ez? Hola da bai egunon. bai, non. E, orain e, urtarri hogeita bostean ireki da urtero bezala e, lehenbiziko instalakuntzako laguntzak. Oiek laguntza oiek e, PDR barruan daude, 2008 eta 2008 garren urteko PDR-an, Plan Rural dana, eta urtero e, diru, diru bat juten da ba, lemiziko instalakuntzako. Diru hau e, azkenean e, Europati dator, Europatik eta Nafar gobernuak kofinantziatua daude, eta horren helburua da pixka bat, ba, jende gaztea barruaren e, nekazaritza eta abeltzainan sartzea, eta jende gaztea sartzen den bitartean, ba, ba, dineko jendea, ba, pixka bat, ba, beti esaten bezala, relebo generazional hori sortu, eta gainera, ba, jende gaztea sartu da dila, e, erritan gelditu dila, postu bat sortzen. Eta hortarako, ba, urtero, e, ateratzen da resoluzio hau, e, aurten urtarri hori bostean atera da, bilabeteko epea da laguntzak aurkezteko, E, e, orokorrean iru milioi eta bosteun euro dira, eta e, abeltzain bakotxa, abeltzaina honek nekazari bakotzak e, dirulaguntza laguntza fijo bada, hori mazazpi mila eta berreun euro inguru hortan, eta diru kopuru horrekin ba, e, iristen da, ba, laro hori malau, ba abeltzaino nekazari berriendako. Bueno, alde batetik hori da, kopurua eh? kopuru finkatua da, eh se ze abelt, zenbat abeltzainei iritsiko zeien ere finkatua da, baina bueno, asmoa izaten da, ba utxienez, e, baliatzea, aporretxatzea laguntza hauek, ez? Eh pena izango litzateke ba auker hori izatea eta gutxik geratze horietako bueno, diru laguntza batzuk, ez? Bai, olaxe da, bai, hasieran PDR berri hontan urte bat e, urte batean diru laguntzik ezan izan eta eh urrango urtean ba bueno, eska, eskaerak izan zien E, hemen sartzeko baldintza batzuk bete behar dien, gero itzen godez, e, baldintzak e, izan behar dien. Eta kopuru hori ba, ba, ge, geitu egin zan, e, laro dako da, baina e, jende gehiok aurkeztu zuen, orduan jende batzuk kanpoan galditu ziren Urren gaurtean gauza bera galditu zan, kopuru, kopuru hori baino jende gehiok aurkeztu zuen, eta kasualidade e, e, ba, urtean eskatu zuten zagondirua... zagon dirua, ba, aurkeztu zuten jendeen artean banatzeko, ezan inor e, kanpoan gelditu, ezan kanpoan gelditu, gelditu zienak ba, baldintzak betetzen ez ezituz, zituztenak, baina baldintza betetzen zituzten e, gazte ba, sartu zien. E, eta, bueno, ba, diru bat badago, esan dugun bezala, lanpostu bat sortzeko eta herrian herrian gelditzeko. E. e, ze baldintza dire, Mikel, ze baldintza, zein zuire bete beharrak, ba, bueno, diru laguntza hau jasotzeko aukera izateko. Bueno, ba, ziera, si bueno, nik epizkat horoko erran itzen godet, guk e, aurkezten ditugu eta aholkularitza laritza dematen dugu e, jende gaztei. Eta, bueno, epizkat horoko erran itzen godet, baina gero berezitasun asko izaten dira, eta hori egin, ba, e, bakutsak beharra dago, nola egin, ezta. baino Baina orokorrean horoko erran itzen da, e, aurkezten danean, e, eskaira bat egiten danean, ba, e, ba, legeak ala esaten du ba, urte bat lehenago, ja, instalakuntza asita egon behar da, hasita egon behar da, eta horrez zesan nahi du, ba, urte bat lehenago, ba, e, formakuntza euki behar duzula, o asita euki behar duzula, hortarako, e, apunt, e, baldintza, e, lau baldintza die, baino bat bintzat bete beharra da. Ta, ta lau baldintzetik, ba, lehenbizikoa da, formakuntza prozesu honetan, e, ja, apuntatu egon, o formakuntza kursoa emanik eman, emanik euki, egine euki be, eta gero beste bat izango zan e, segurtasun, seguridad sozial e, bakutsa bere kontuan harrama e, harrama e, beltzaina o nekazaritza harraman e, alta emanik egon paka, paka egin o egin o registro e, nekazaritza registroan erregistratu egon zure zure ukulua. Horietatik bat euki behar duzu. Hori e, lehenbiziko gauza. Gero beste baldintza batzuk badie ba, e, izen bar duzula eta berrogei urte artean zure instalazioa banafarruan egon hori beharkota. Gero plan bat egin behar duzu, plan hortan e, bete behar dituzu, e, jarri behar dituzu, zegauzak e, nahi dituzun, eta handik bi urtera ba, izan behar duzu e, plan hori betea. Gero formakuntza asita auki behar duzu, oa puntatua egon behar duzu, baina e, bi urtetan, 2008 bat garren urtea baino lehen, formakuntza hori e, izan behar duzu. E, gero e, mantendu behar duzu lanpostu bat, eta lanpostu hortako e, bete behar dituzu, e, ba, uta bat, guk esaten dugu uta bat, lanpostua da, eta da, ba, e, behi, behietan sartzen batzea, ba, behi kopuru bat, oardi kopuru bat, e, zenbaki bat, olurrakin bali da, nekazaritzen baktaria batzuk, hori bete beharra da, eta e, uta bat da, uta bat, eta orduan hori hori e, bete behar duzu. Gero beste goz bat e, edana, ba, esplotazio, e, lehen prioritaria esaten zana, orain errenta referentziatik e, izan behar da, uneko ama bost, renta unitaria, e, uneko ama bost, errenta referentzia. Hori bete behar da, ba, bueno, e, e, zure deklarazio nahi torpena e, fiskala, ba, hortan datuak hartzen die, eta horrek esan nahi du, ba, horti bizi behar zarela, ez da. Gero a, ATP, agriltora titulo principal, ba, hortako segurtasun soziala de pagatu behar duzu, eta hori pixkat orokorrean, ez gero formakuntza beharko eta esan dute hori izen behar duzula, uta bat e, behar duzula, eta, eta zait, zerbait zaite, baina pixkat orokorrean hori da, gero berezitaxun gehiago, ba, ba, egin, e, ba, nahi, du, nahi dunean, ba, guk hortako presa gaudea, orkularitza emateko, baina pizkat orokorrean nola die, gero bat hori da pizkat e, esplotazio fisiko bat, gero juridikoa o elkarte bat baldin bada, bordun pizkat zailago da eta beste baldintza batzuk e, uki behar die, ba, elkartea egin egondadila, eta gero gazteak barrura sartzen dienean, ba, kontrola efektibo esaten dana, honeko berrogeita marra, euki behar, behar du, sartzen denak, eh? baina esaten duen bezala hori pixkat orokorrean. Gero berizitaisunak, eh, bakotxari, o, ba, eh, hartu barko zien kontuan, ba, aurkezteko demizikun jakiteko nola, nola aurkeztu. Ba horrela, duzue azken finean, bueno, bat dire, bete behar batzuk, lau Mikelek esan du bezala, lau baldin zauro korretatik bat betezkero ba aurrera, baina gero kasuistika desberdinak ematen dira, ba kasu horretarako daude teknikoak eta asesoreak, ba kasuistika horiek aztertzeko, esker e, egin aurretikan, eta garrantzitsuena hori da, e, EPEA, otxaila buker arte, e, markatu martxo buker arte izanen da EPEA ez, Mikel, bilabeteko EPEA, eta bueno, ba, baliatu aukera polita da, lanpostu bat izateko, eta gure zonalde hauetan, mendi zonalde hauetan, ba, bueno, pixka bat zuen e, bidea ofizio bat izateko. E, bestetik ero ere, ja sartuko urteroko diru laguntzak, pak laguntzak eta baleatuko zituztenak, ez? Hori da, arrankatzeko esaten den bezala, azteko, ez? Hau bada, bai, azteko. Gero, badire, oraintxe bertan erresoluzio berri bat atera da, baina urteko erresoluzio berdina dela, gero, e, obekuntzak eintzeko, plan de mejorak eintzeko, ba, ba daude beste oraintxe atera da resoluzio, beste iruila betel laguntza eskerak eskatzeko. Eta gero de bai, ba, potolo potoloena da, pak ez da, hori ja lurraren, lur, lurrarit, animaliei lotuta dauden gauzak, eta hor bai laguntza hondiak izan daitezkena. Eta gero, bueno, e, orain honekin e, jarraituta de bai, bueno, e, aurkezteko laguntzak eta aurkezteko, er, Europatik eskatzen dituzte, e, konkurrentzia kompetitiba. Hori esan nahi du, ba, e, azkenean eskarakenkin dituztenak puntuak izan behar dituztela. Ez da? Eta segun, ba, e, nolakoa da, formakuntza egina balin badu, o, ikast, ikastaruak egina balin badituzte, segun bizidan bizi e, inguruan mendinguruan bizi balin bada e, alderdi lauan baino, puntu goio ditu, ekologikoan balin badago, sostenibilidad emakumea balin bada, zibat, eta orduan hori ja bada puntuazio bat, eta horren arabera, gero e, eh, kopurua eh, jendeak eskatzen badu, kopuru laguntzan dauden kopurua baino goio, ba, orduan puntuaren arabera, ba, maten die, puntu goiena duten nahi. Diru kopurua denendako berdina da, baino batzuk eh, puntu goiena dutzenak, oiek, ziurt izango dute laguntza, eta ez dutenak ba, ba, geldituko die hasieran esan duten bezala kanpoan. Azkeneko urtean baldintzak beteta e, nik uste gehienak gehienak odenak sartu ziela, baina hori de kontuan hartu behar da. Eta hori da ba, esan duzun bezala diru bat asteko hasira gorrak izaten die ba, zer gabe hasten danak. Ba, diruala e, laguntza behar du, ba, diru hau os, osotara laguntza hori da, ba, urte batean, obi urtetan laguntza hori eskit, esk, eskintzeko, eta gero eta ja, horreko ezin, ba, obekuntzaren laguntzak, eta gero ba, urtero etortzen dinak, eta hori jazti gazteak baizik, eta denak dutenak ba, lurrari eta animaliai lotuta dauden laguntzak hori paken, paken barruan etortzen dinak. Ba, arbi geratu da, orduan badakizue, informazio gehiago nahi izan ezkero, ba, intiako bulego batera hurbildu, tango teknikoek, ba, bueno, helaraziko dizuete informazioa, eta bestetik, Mikel, bueno, geratu da obekuntza plana edo obekuntza laguntzak hor badire ere, aurrera gore izango du aukera, zurekin edo beste teknikoren batekin, ba, laguntza horren inguruan e, solasteko. Eta bueno, ba, eskerrak eman, beste behin Mikel informazioa huelaraztegatik ikusentzulei. Eta ondo segi, mi esker? Hala, mi esker Juan Cruz iriartekin gaude, bera baztango udalako ba, zinegotzia, nekazaritza abeltzantza inguru zinegotzia, eta bueno, horien artean ola ez mendi zinegotzia, eta mendiarekin hasiz, Juan Cruz, ba, bueno, beti ere badakigu ez horrelako herriek e, etekina nahi izaten duzuela ateri ba, mendiakin, eurrekin, eta bueno, ba, honetan e, ala suertatu dez, e, lortu dituzu hiru lote saltzea, eta bueno, pixo bat ezagitu horren inguran zer dugun aipatzeko. Bueno, bai hau, e, handen urten markatutako hiru eur lotea dire, lo que pasa urteak itut zitzaigun ez ginoen aukerek enkantean atratzeko taola, Urte ondarrian atragintuen enkantera, baina bueno, plazoa gandire eta urte berriunten saldu ditugu. E, 2000 emezortziko egur urloteak dire, baina bai, atratugun gu bat asmentan gelditu zen utxik, eta eguneko amarrakin aurai hartu du enpresa batek, eta momentuz salbe daude iruak, bai. E, iru lote hauen artean ez egit, diru sarrera hondia ekartzen dute, orokorki aipatuaz zenbatzu txu diru izaten aldeen, o... Bai, bueno, errain dugu, e, lemiziko saldo dugune zokoko, zokoa parajean dagona, harpana arpana enpresak erosi dut, horrek ameka mila euro pastuxetan saldu dugu, gero bertzia urzel, e, zagardiko lepuan, ure larretxe hurrek hartutu, ure berroite zazpi mil eurotan, eta orai azkeneko saldu, saldu prozesuan dago saltzeko, ez dago saldu, ez dago, ez dago, ez dago, ez dago aukera bada nahi badu benpresa batek sartzea da gandeen ekin nuen oferta, oferta goita mar eurokoa da, eta enpresa hartu dena eh, joan de dio segurrak dire, baina, bueno, sestio izeten alda, normalean ez da izaten, baina, bueno, aukera bada, orden momentuz, Bidean dago saltzen, oferta badago, eh? Er, orden, iru dire, azkenean, pues hoxe, e, laro gehi, laro eta inguruko diru sarrera izango da bai. Orduan pixa bat, bueno, e, elburuak beteaz ez, azkenean e, legislaturan sartzen zaitelekan, ba, bueno, batzu markatzen dire, eta hoien artean da ere ba, mendiak, basoak kudeatzea eta ekin batzuk ateratzea, eta bueno, denbora pasatzen ari da, poliki-poliki ja -poliki urbiltzen ari gara maiatzara, eta zuek, azken lan hoiek gauzatzen. E, bestetik lanekin jarraituaz, e, beste albiste batez, e, bat lan eskaintza batzuk badira baztan gudalan, ez? Bai, ba, urtero bezala atratzen dugun, lan, bi lan postu atratzen dugu, bat e, traktore desbrazadora, horai dela la urtero traktori ibiltzeko e, kontratatzen dugu pertsona zei eta nahitzeko, eta gero zerbitzu honitzetako pertsona bat, ibiltzen dela enpleo babestuko lan taldeakin, eta ero ere mendiko lana eta taula, pixket ibiltzen dena laguntzen taula, bi person horiek kontratatzeko deialdi traie dago eta oixe, bi, deial, bi kontratazio zi izaten dire, bai. Ez egite ze baldintza diren, edo epeak edo zozer, haipatzal dugu? Bai, bueno, e, lan postuek de mailako izango direla, e, bi, bi dire zi bat hasiko da, e, mendiko eta zerbitzu honitzetako lan, lan noiteen hasiko da pirila asmentan, eta bertzea ziko zen maiatza asmentan, traktoria derrozahorakin izena emateko orai atrada, atrada deialdi, orai izena badago epea otxailako ite zortzirako, eudaletxan apuntetu inbar da, baina baldintzetai bada empleo, e, Nafarroko empleo zerbitzuan egoteko izena edo nomait paruan egotea ez. Oide bizke baldintza gero euskara mailer eskatzen da ozko froga bat da, ez badute ze bat benpin, e, ozko froga bat da euskara zautzearena. Gero titulazioa e, e, pixkete behar dena da eskola, e, bueno, e, gradado eskolarro izetea eta olako bizpiru lau gauze karneta izate ere bai eta olako eskara batzuk esk, bete beharrikeko gauz betzuk eta hoxe dire beharrezkoa direnak eta froga gingo dire pues hoxe martxoan erdi aldera zerbait o menos kutigora bera bai Ba bueno, bueno, ere, jendea lan beharretan dauenak, bilan ba, itu, bi eskaintza bastan gudalan, eta bueno, lehen aipatu e, bezala, ez zuek azkenan e, konkertu gizu, ba, zara, eta bueno, sortatzen zaizu ere udal aldetikan, ba, pixo bat azkenan udalan zaudete, baina azkenan herriaren txat lan iten duzue, eta baita ere nola ez, e, nekazari eta beltzaintzat. eta tarteka bilkurak iten dituzu, edo bilerak e, beraiekin, bueno, ikusteko zekezka dituzten, edo, bueno, zer diren, egin barko hauzak, o, betzen aldenez. Ba, bueno, gu hemen udalan e, gure aposto handiten dugu nekazaritzako nekazaritza naitzen diren jendearekin laguntzen alde guztietan gu garbi dugu beraietako beraie guretako baztanen pieza klabe dagola, baztanen mantenitzeko taula. Ta bai urtero bezala orai urte hasmentan otsaila ondar aldera martxoen erdia aldera baino lehenago urtero egiten dugu beraiekin Iru bazkalekutan azienda ibiltzen den nekazarekin olako bileratxo bat, pues, ze biharrak ikusten duten bazkalekuetan, ze, ze konponketak, zer, ez, ze biharrak eta beraiek beraien opinion aitzeko eta elkartzen gara bilera batean eta pues, beraiek tortzen dira proposamenakin, guz agero saiatzen gara denak edo gehieskoena betetzen, beti bezala ekonomia arazo gehien handiena, baina bueno, Momentu saiatzen gara betetzen gehiaskoenan izarak edo erreketak egiten edo desbroziak, edo aska batzu konpontzen edo lako gauzek pues ez mangak eta hola. Hoixe hortaz gu garrantzi ematen dugu bilerorri handi gehin bat beren kezkak eta azaltzen duten egun polite delakotz eta aukera dutelakotz eta gu entzuteko ere bai. Eta bestetik ere bazaren ba, garrantzitsuak izaten dire azienda feriak. Eta bueno, urtea hasia dugunez, baia poliki poliki, ba instanten helduko dira feri horiek ez? Eh, asteko udaberriko feria, ez? E, feri garrantzitsu ere, bueno, pixo bat eh baserritarretan ekazarentzat ba egun polita eta herritarrentzat nola ez, ez? Horrera aurrea doa, ez? Bai, e, udaberriko feria ja pirilan 26an izenda urten, o pixke handen urtean baino berandu xago. Horai abietiko du horren antolakuntza, eta bueno, gutxi gora bera, ganden urteko gauze berdintzuek izango dira, horrere elkartuko gara hartzainekin eta hola pixkenek azarikin, aber pixket eh, animetzen diren batzuk ardik eta harik ekartze, ariek eta kartzera lehiatzera. Iaz aldatu ginuen, lehen ziren ari inek bakarrik, eta iaz patu gintuen antxuarikoak eta ariek, bi, bi sekzio bezala. Aurten printzipioz eh, gauze bere izango da berberaik nola ikusten duten ganden urteko emaitzak ze iduritzen zitzaion printzipioz ganden urtean konten gelditu zen sistema horrekin bisekzio horrekin aurten printzipio segitiko dugola eta gero ja ja saiatu ginen pixket lagunduz porteakin, eta hola pues jendea pues behor batzu behi batzuk eta karrizituen zituen pixket plaza betetzeko ez eta hori da pixket helburuen mantenitu eta indartu bisketere udaberriko udaberriko ferioi eta ero arte eta baztango ekoizlegin iten dugu lako merkatu txiki bat ere, patzen diran lasoko zelai hartan eta pixke zentratzen dugu, gazna mozketa izango da, ere bai, hau keratu du persona bat, gazna lehenengo gaznen mozketa egiteko, eta ero eguardien beti bezala pues, pintxo daztatzia hemen ertako produktuen gauz, eta gauzekin egina, ez, eh? ez eta gazna eta gauzek eta mermeladak eta pixke eta ertako produktuakin. Eta pixketo idea apirileko ferie izango den printzipio zola. Eh? ez pala beste zerbait berrikuntzeik esartzen. Eta, bueno, gero urtea pasatzen denean, ba, gero iraia ondarrean beti ere ez, e, bueno, nazioarteko lehiak eta enkante nazionala, Pirenaika arrazean, Euskal Hermaian e, izen ondia eta garrantzi ondia duen e, lehiaketa. eta, eta ere, bueno, bai azakit, antolakuntza lanetan jasizareten edo... Bai, horrekin ja indugu ja urtengo lehenengo bilera, inginuen horrei dela bihazte, Eta hor lemiziko, aipetu e, argazki lehiaketa ere hirugarren argazki lehiaketa abietu dago, abietu dago ja onartu daude basiak eta gauzek orden jendia animetu argazkiak atratzen eta udaletxera igurtzen. Lehiatzeko hor badaude irusari, sari, 400, 200 eta 100 eurokoak, 400 lehentzeko saria, 200 bigarren saria eta 100 hirugarren saria. Ta argazkiak gero ibiltzen dugu e, kartela, irabazten duena kartela kartelan patzen dugu, es, ibiltzen den kuaderni lortan publizia egin, hori ja, ganden aldiko bilero hortan jara bideratzea ginoen bideratzia, eta bietzia argazki eta, eta gero ere data jarri ginoen, data ja patu edago, egune patu edago, e, irailako ite bat eta oite bi aste bururtan izango dire, Eta hoxe, ia e, ber e, nola tratzen den dena. E, ez dakigune huego ingaren edez baina bueno, hoi bai ala da. Eta baina prinsipioz gauzoia bietu edire, bai, bai, bai. Bo, sogi, ba, bueno, lanean aritzen zarete eta lanean emaitzak hor daude ere. Eta, bueno, ba, bitartean segi biskor Eta, bueno, ja egun polita hauek. Ja, kanpon ibiltzeko, mendigin da gauzak iteko ere, hitza proposak direta. eskerrik asko Bai, zuei eta nahi zen arte. Jokin Ramirezekin gaude, bera badak izue, ba, Nafarroko Pirinaika elkarteko kidea da, do juntako bokala. Eta bueno, jokin ere urteak damazkizue sektoren lanean, Hora inzuri ditu katzen zaizu elkarteren barruan lan egitea, eta bueno, ez dakit pixka bat e, nola hasi duzu e, pixka bat urtea? Bueno, urtea hasi de nahiko poliki ez. E, pixka, aipetiko nuke igual hotxailan egin nuela indela ba. E, Ahin san hueskan, iten daia baitu jauztatzuk alako feri bat, eta pire dago, eta ek haidire eh, pues antolatzen dute hango trufa eta hango beren e, beren produktuan dute indartu, ez? Ta hango hango ja, ja, jateko tokikin ba araie ebotean pad alpina tola baina dute sartu pirenaik gare bai. Eta hauden ba bizket indartzeko pues gaten gara mendi la gaten du be batzuk. Hauten iraola gantzen hemendik be batzukin bizket bakusteko, ez? Pues eh, daiko araiona dela. Eta hoi hasi gara, eta bueno, guai gero izente izango dugu bazaudako da ez, maztxoan izango dugu. Maztxoan hogei inguruen, oinestu jadei data, baina bueno, denei, denei emango zerote ez. Hori da, orduan, bueno, beti ere urteko batzar orokor hori, eta beti ere, ba, bueno, badakigu Pirineikak izen handia badula, eta Nafarro mailan ere bada, e Nafarroko aretzea, IGP hori, ez, IGP famatua, non Pirenei Karraza barruan sartzen da, eta hor, bueno, hor nahi duzu ere behar bada saiatu aldak eta batzuk egiten, ez? Bai, e, ratxan, e IGP hori, edan bada, ba, Pirenei Kadela egunetik e, eta maoz bat ortsa pastuza, ez? Eta hori dugu nahi dugu, ba, Nafarroko duen e, egin eta eta jamatxan da, e, patu jaz zelo bat. Nafarroko aretzean, e, gero aratz, E, araite ara egiten, ba, ba pirenaikoa izen, izen, du beste logo bat. Eta o, daude, nafato gara ez duela ere, azkena egiten dugu beste atzuk beste ez, eta mestizua hau dena ez, baina bueno, guk nahi du, ba, indertu, nahi du, nesbeite ez da italiatikoaren, aleatu, ba, egunetik egunera ez, nafato gara izen daia pirenaikoa. Momentuen gaude, eta amos amoz, amasei, eta hau den bat nean, ba, selioi, nahi konude, ba, pirenaikoa den arai. Hori da, bestetik ere, bueno, beti ere zuek elkartean, e, konaspin ere, estatu maiako elkartean baitu zuen zezenak ere, ez? Eta, bueno, e, entzakit ze berri diren horren inguruan. Bai, bueno, e, beti, beti bezala, ba, sabaitzen zeitzen du, eta alatxeak nobiluak erosiz, te, gero enkantean saldu, odate, e, eh, hain xa da, nonten bezala, eramantzien batzuk, eta gero, ba, azkeneko biek eramantzienak haber, behesizin bide, aberekine zentzora, gero inseminatzeko, eta dire haundi, utza, utzamako ultzamako iraolaina da, eta bezia txiki. Hoi e, bizkaiko golizko zentroko da. Hoi bi grabantz, azkeneko biek, ere mandienak. E, aberekin ere mandirenak. Bai, aberekin, hoi eh? eke hazi egentzeko, eta ongi matema dute, ba, abe, de, oi, aso, aso jendea probatzen, linea polite dute, eta bai, abe, ze, ze kastauten. Beste dela, hola, ez dakite, Pirineika arraza, ze momentutan nola dago, zuek abeltzainak pirenekak ilan eiten duzuenak ere, ba, bueno, badakiu arraza e, dela, morfologiko kire oso ongi eina, aragia kalitatea hondizkoa, baina gizartari begira edo aregeiago konsumitzaiari begira, zueketekin batzukatatzeko batzuk atatzeko prezu aldetik, nola, seguratan orkitzen da. Pues beti bezala, azkenean, e, bodokan, ba, industriakin, e, eh, saltzale fuertioekin, tante hundioekin, azkenean, eh, Hoi nahi dute sartu bezala zabatzuk, e, ge, ustez gehiago dutenak. Baina Pirenekoa, bos, bueno, e, da. Hemengo inguruen salmenta indeko eta... hiltzeko iltzeko demorian, pixu eta grasa azten duen da, momentuen Pirenekoa. Bezala zabatzuk, bai, kilo gehiago, baina ez dute azpatzen grasa puntuei iltzen den demorian, ez? Eta ben, bastan, bueno, inguruen ez dute nahi kanala hondiek, nahi dute kanala txipiakoak. Kanpora bai, kanpora lemateko, posiba bezala zak, kanala duta hondiakoa ez? demora berian kanala hundiokak. Baina Pirineikoak lo, momentuen loztu du, ba, oi, ez, e, pisu eta grasa dena puntu, puntu berian Eta gero, pues, bueno, la, un, bazien laguntze batzuk e, Europatik eta oi, biskete adazari, kendu egin zuten, eta bueno, azkenean, pues, bai, hombre, Oste bizien eta behia uniztuen egin pues, bai, eldude, eldude diruko puru bat, ez? Beha izei duri, beha izere, guaiko pakeke, pues, igual, eh, adazai maingo dira, zebaite betiko betiko bodoka, ez? Azkenean eh, Europa matzu gitu talde batera, bazatzu bezera, gero nafalgo bat nuek, ez da nartzuk aldutbetzuk, gero iba estu denak ematen, eh, ostean gaude, bedi bodokan, abed, eh, e, bazado korean, tozen bada konsejera, o tozen bada, oi, oi, gil, beti, behar dizere, es, esango dugu, ez, es, baitere, pixket, bai etxaren dakute, baina, bueno, ostean bilikola. Hori da, eta, bueno, azkenean ere, ba, badakigu eh, feriak, oso plaza polita direlak, ba, bueno, bat ipate jendeari, erakusteko ba, zelan egiten duzuen, olako arraza duzuen, eta Euskal Herri Maian, ba, feri oso, oso garrantzitsua, elizondon burutzen dena, azken urte hauetan, ba, Pirenaik arrazako nazioarteko lehiak kantea. Ez? Horren inguruan, ba, Juan Cruz ondu gara, bera udaleko zinegotzi bezala, baia ja, ipatu, ez, ja martxan dagoela feria, ez? Ba, bai, ja, intu ja eta ja martxan da, beti bezala izango da, irailain az, irugaden azte burue, oita bi, iru azain, da. Eta ja martxan batu dugu, ja argazki lehiaketara bat bai. Beti bezala, nahi duenak sartu guztik e, udaleko huebo dian, ero batzenaz, e, konas, aspinako hortan ere bai. Eta gero, pues, bueno, e, lehiaketa bilaran solastu ginen, e, e, bastandik, jende e, gutxi ah, azaltzen denez eta problema da, boz, bai, zaila da, azkenean, az, azien da behizu ungi ez bat ere bai, bada gastu bat ere bai, eta oden, kau, estentzuna Juan Cruzek, eta oi ez, pues, bueno, zetaz ez den gehiagoan imetzen ez, eta saiatu da du, abe, beze nobait ere, o beze pare bat, gazte pare bat, e, aunque, az, azaltzen den pasara, aunque zera, bueno, pues, iremizko guztia, bai, igual, azien da gazte xaukik inez, baina, bueno, Ja, animetua beha, pixkete, azkenean e, biatu, biatu pixkete plazan egon, kanpokoak ere, kanpokoak betitoko biatu plaz, e, saiatu, abel. Eta, bueno, ja, bukatzeko lehen aipatu zuen e, batzar horoko horretan, konfermatuko dizue zuen e, ere, martxo bukeran izanen den hortan. garrantzitsua e, garantzitsua izaten da zuek, hor e, sartua zaudetenak, e, barruan zaudetenak pixka bat, zuk azurek asoan bokal bezala, eta batzar horreko horrek, zertarako aukera izaten duzu? Aukera azkenean, ba, bale, gara niztu aste hundik, sehatzen gara gauzek inaitu, baina azken azken baitu limitiak ez. Eta, karo, egin daun azkenean biletan kexatzen kerrat, da ginen, kuota biote pagatu, karo, kuota, e, behi haun iztuena indeko, eta ez duena bere ustez, etekin atatzen, atzatzen, ez den du, kuota eta ez duena ez, Eta gu saiatzen gara, bilera batekin bildu, bezekin bildu. Hain bako txak duk, kusten duk eren buru ez. Ta, eta batzu batzuk, batzu batzuk, igual, pues, pinekoekin atakute etekin gehiago ez. Azkenan mazkatu egin, pues, igual haintzinako salmenta saltzen dut, eta bueno, e, usten du idebazik gehiago. Kau, bezatzuk izintzen egin dena, eta ez gau, gau denak upuruerian. Batzuk e, sartu edo igual zaudetan, eta atrabat da, eta gau, gaztuek egon dire Eta egu aztute, etekin ega azten, eta guiak pues, jo, juntakoak ez dutela lanik egiten, ez? Ez que, minok, lanare, zu nahi duzun gauz gero, topatzen za nafago gano, eta dena baietzak, eta eta guzti du guztia pastuela, eta zein dugu, ez? Ez da deixa, ez da deixa, ni guzti behar denek pastu hortik guzteko, gauz guzti mazela, ez? Azkenean, hortik pastu guzteko, ostia, ez dela, hain edo gauzek, ez? zuek hortzabetenak saiatzen zen eta egiten, iten, ez da arraza izaten eta beti bueno, baten bat deskonforme izaten da, baina horrean gainetik dago ba, bueno, pirineika arraza, aspina eta, bueno, etorkizuna hildo horretatik jarraitu behar da duela garbi dago. Ba, jokin, ba, eskarrak eman, zuri ere, bueno, gurekin izateagatik, eta, bueno, segi fuertelanean zure behi eta zezenekin. Eskarrik asko. Ba, ez, Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen harretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaiku urtalu saioaren babeslea.